R.L. Stevenson. Robert Louis Before Stevenson idazle famatua zen. 1850ko azaroaren 13an jaio zen, Edimburgon, Eskozian. 1884ko abenduaren 13an hil zen, Tupolon, Samoan. Liburu asko egin zituen eta haiek pelikulara pasat zituzten. Altxorraren uhartea da R.L. Stevensonen liburuetariko famatu bat. Abenturazko liburuak idazten zituen. Kalifornian Family Wagoner izeneko dama bat ezagutu zuen. Banatuta zegoen eta 10 urte handiagoa zen. 1888an bere neskarekin joan zen kruzero batean Samoara eta zen. Beraren txikirietako bat da tuberkulisa zuela eta behar idazten zituela liburu guztiak. Ta hemen argazki batzuk. R.L. Stevenson eta Family Wagoner.